Intentsiboa, eskubitara. Itxaron egin beharko dugu. Berririk izan ez gero, deituko dizuet. Ander, seme, nola zaude? Ander, maitia! Kalte neurologikoa larria da. Ha ha ha.
아이타. 산들 고리약 Ospitalera goaz, Ander. Eutxi gogor, semeak behartzaituta. Amatxa zurekin dago, eta beti egongo da zure ondoan. Zure inea, ama. Thank you.
Ama?